PHI inbertsio fondoa prest dago Fagor etxetresnak Bergaran duen enpresaren erdia erosteko. Fagorren likidazio planean administratzaile konkursalak datozen egunetan salgai jarriko duten erdia hain zuzen ere. Fondo honek Euskal Telebistari baieztatu dio interesa dutela konfort izeneko atalean, errentagarri ikusten dutelako. Aipaturiko fondoak urtean 400 operazio inguru aztertzen ditu, baina soilik bat edo bi bereganatzen ditu. Hasiera batean, beharrezkoa den inbertsioa egiteko prest daude. Horrek Bergarako lantegiari jardunarekin jarraitzeko aukera emango lioke. Bi helbururekin: lanpostuei eustea eta birkokapena ahaztea eta geiser bera indartzea. Oraindik ez du zehaztu zenbatekoa den egingo lukeen inbertsioa prozesu konkurtsala hasieran baitago, eta enkante batean erabakiko delako erosle posibleen artean. Horrez gain, Katalunian egoitza nagusia duen CNA Group Katak ere erosteko interesa agertu du. Dagoneko epailari jakinarazi dio, Garagartza eta Eskoriatzako lantegiak erosiko lituzkeela, eta 300-400 lanpostu bermatuko lituzkeela. Geiser ere hartzeko asmoa erakutsi du. Hauek dira Fagorreko konfort etxetresna marka erosteko aurkeztu diren lehen bi aukerak. Edesa langileek salbatu nahi izan zuten, baina azkenean ezin izan zen Mondragon taldeak onartu ez zuelako. Grumali dagokionez berriz, aurrera ateratzeko hartu emanetan ari dira. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Fagor etxetresnen arduradunek aukerak aztertu dituzte, eta jende gutxiagorekin bada ere jarraitzeko modua lantzen ari dira.